Egunon, hemen gaude udaberriko feria honen asmentan, oraindik goiz da, baino gu etorriko gara ikusiko dugu nola ekartzen dituzten haziendak eta zer dagoen. Goazen? Bueno, hemen arpatu dugu Koldo eta Amaiurko ferian inguruen galdetuko diot, naiz eta udaberriko ferian gauden. Egunon, Koldo, zer moduz? Egunon, bai, egunon. Bueno, zu ibiltzen zara feriaz dela? Bai, batez ere ibiltzen naiz, Amaiurko egiten jendeak usten, jola animetzen Amaiurko tostzeko, tola, batez ere hola. Nola hemen, nola iparraldian, leguan dire bazen oela mortzeun, lekun berrin, eta aharien premioa, lekun berri iparraldekoan, eta ahate izan ditzen, kusteko jendea, hemengo jende zaune hola ferietan ibiltzen dena, eta pixket animetzeko Amaiurko tola ibiltzen naiz. Orduan, aprobetxatzen duzu feriaz feria, haziendak usi bide nabarkoan, jendea animetzeko zuen ferire etortzeko ez dela? Leheno lanera hitzen ginelek zinek uste, tola ja erretretan garelek eta gaten ez gustora, eta buelte eskaman, eta denbora gutxi goten naiz, azkaltzen orduko etxera, eta jazta. Orduan, zure plana gaurkoa zein da? Hemen buelte eskaman, eta pintxoa egin dut, eta etxera gero, eta etxan beti zet baitut ardi betzok, eta ekekin lan pixketzok intola. Haiek ez baitute bakazionik maten? Ez, orai, tranquiloa, bela botai direia, bero heldu dela, botatu fite, baina ala beti izan da zerbait iteko, bai. Eta gaur, ari konkursua badela eta bizatzo bat ere manbarko diozu, ez? Por supuesto, bai. Batez ere nausiekin egon, eta lehenik ahari ikusi, klaro, eta gero nausiekin solastatu, eta hola, bai. Ederki, bueno, egun hona pastu eta mil esker honitz? Berdin, mil esker. Eta oraingoan Joan arpatu dugu, hemen Pirenaika behien ondoan, ez dakit zer ikusia izanen duen, baina egunon, Joan, zer moduz? Egunon. Ondo. Hementxe bueltatxo bat nahian. Esan dezuna, Pirenaika asuntuan ibiltzen naiz ni, nahian, feriz, ikusi, desberdintasunak, ganau egoerak eta desberdinik izaten dira. Elizondoko hau indartu berluke, udaberrikua, pixka eta da indartzen, baina kostatzen nahi da, Amaiurko asko hasi da feria, asko poste naiz, aliatzen naiz ni, Naparrura feria askota, baina, bueno, ondo, posi. Ordan, feriaz feria ibiltzen zara zure bai? Bai, lehen ibiltzen izan esate bateko, Pirinikakin plazaz, bai Ordizin, Elizondo, Gernika eta abek, eta oain ja utzita dakat, eukidete pare bat uste oiru ez behar bat bizkarretikan, da getuan, no? Da gero abek betidanik Pirinika gustatu izan zat, eta hemen laguna ditu, saldu bitarrabek, eta bai, artista parea bat, eta bueno, abekin gustu biltzen naiz. Haziendak usi bide nabarkoan lagunei bisitare bai orduan? Bai, noski, lehenengo lagunei bisita, eta gero berriz haziendak. Ondo etorri dela eta ondo entreu dela etxea. Bai, ala. Hoi da, eta feriaz feria ibiltzen zarela eta ibilia izan zarela ere, nola ikusi duzu, evoluzioik izan da, obera, okerrera, nola ikusten duzu asuntoa? Niretzat okerrera. Bai, adibidez, maila hontan mantentzia ganau oso zaila da. Hobekuntzan esaten de, inseminazioak eta hori, baina utzita dake, eta ni usten dut, inseminazio berrian, bazarretara bea idala, norbea, asoziazioian zai egon gabe, esate bateko, olako iskuak, etxetikan, genetika zebeietik datorren, zein duna mama, o pixkat zain duta. Eta arlo hortan ikusten dut, bazarretarra beak iten aidala lanik handiena, bai. Bai, orduan, esfortzue handie egiten duela baserritarrak, eta igual, instituzioetatik ez dela behar bezain bertzeko laguntza iristen? Nik ez dut laguntza eskatzen, nik ez dut ikusten involucrazio berdina, ez dakit berleke pauta, esate bateko, baldimazue, genetikako edo zabaitza emateko iskuak edo sekorrak edo, ez bi o bostu esplotazio eta makarrika. Esplotazio txikitan ere zabaluan badauela ganau una. Eta ni batez ere hori esaten dut. Lehen ere, bazarritar txikik asko ginean,
usten dut gehiu itezala, oain, basarretar gutxi naiz da haundiluak izan esplotazioak. Nire iritziz. Eta inguru giroan dako ere izango da, ez? Esplotazio txikia unitz izateak inguruek ere garbiago mantentzen eta ere lagunduko du, ezta? Bai. Oain tratoria diala, tratoria kamiona beste handi da, bai? Eta ez zat iruditzen garbitasun berdina. Bai, lana, ni usten dut indela baserrian, lehen ogibidia sana, ni usten dut oain dela, ni enpresa bat egutia, eta 8 ordu sartzia bezala. Eiten den beren bueltak, eta bere errestasuna azke, beren robotak, eta beren gauzak, baina estetik usten dala maitasuna animaliekin. Dala lanbide bat. Ordan, gehiago produkziorako bezala ikusten da, ez? Bai, noski, bai. Eta menditan da iteko garbitasunak eta iteko, ni pentsatzen dut, esplotazio txikiak, batez ere, gehiago moitzen dela. Bai laguntzarako, bai mendiak ere erre berdanean, persona batek erre, edo utzi, baten batek erreko du, garbituko du, edo 20 lagun auzolanien iteko, ni niretzat hori aida galtzen, niretzat. Ja, eta, auzolana aipatu duzu, feriaz feria ibiltzen zara, eta hemen auzolanaren rekonpensa ere izaten da, ez? Erran nahi dut denak elkartzen zate, eta auzolan hori edo ospatzeko modu bat, feriak, ez? Bai, batez ere hori, ez da beti daok izagon bezala hori izaten, arke batzuk izaten dira, iruipentxara dakenak, itzein aztenak, ondo ikusteztianak, badaude gauzak horre isilikan eumerdienak. Beti, olako gauzak beti badaude, baina, olako egunak aprobetxateko duzue lagunak ikusteko erran duzun bezala, eta akaso otorduren bat ere elkarbonatuko duzu, ez? Bai. Eta ez da otordu bat itia bakarrikan, da baten ganago ikusten duzu, zerbait hitz egiten duzu, halako tokitan ez dakiz zer da hor, urrungo berriz beste punto bat ajutezea, beste persona berri bat ezautzen duzu. Eta aberazgarriena usten dela ezagutzen jutia personak. Bai. Hora, mi esker eta gozatu egune? Bale, oso ondo, erarte. Eta orain gontan, Jorge aurkitu dugu hemen, egunon, zer moduz? Ongi erremerko dugu. Bai, hau egun politi izaten da, eta ongi. Zer moduz hasi duzu egune? Ongi, iztentia torri gara, karritugu 3 hariko eskor, eta, orai hemen, batekin tebesteakin, solazioan, eta hola, eta, ongi. Ongi, 3 hariko eskor karritu zule, eta bada hemen zer kusi eta txapelketak edo lehiaketa honek badu ari kuadrilla bat, ez ikusten dutenez? Bai, nik solasa bazen, ari aurten etzela ari haunditzikitan heldu, baina ez, heldu da ari alde majoa, eta, ongi, hola behar du. Antolatuz gozti zerbait, gustetzen da izetia, ze antolatzen den artik, eta ez, bada ari alde majoa, bai. Bai, eta hoi ere sektorian dako nahi izango da, ez? Ikustia badagola jende animatzen dela, ez? Olako lehiaketetara edo erakustera? Bai, gainare gauz polita ikusutena badirela berriek eta jende gaztia, torri den ariekin, eta hoi eskertzekoa da, azkenean etorkizune gaztien esku dago, eta ongi. Bai, ez, normalian berdinek izango zate edo antzekoak izango zate plazetan elkartzen zatenak, eta jende gaztiak ustea ere onuragarri da sektorian dako. Bai, lehen tortzen garenak ere gehizkoenak hemen gara, eta gero, asioen errandutena berri betzuk ustia, pozgarri da. Eta, sarien bat eramateko esperantza bada, edo? Ez, kusi ze maila dagoen eta sarie, zerbait tortzen bada ongitorri izinde, baina ez, gehien bat, pixket
kopuru eta izeteko eta hola atortzen gara, eta, bueno, igual sari bat erortzen bada gustora hartiko dugu, baina ez, zailak usten dut, dagoen mailakin. Bai, eta sarie bera da jende gaztia ere hemen kustia, ez? Bai, azkenean sarik handiena hori de. Azkenean sarie metalikoa zerbait hartzaizu, baina etorkizune da sarikoena, eta hola jende gaztiak ustea gustu ematen du, bai. Eta urtero hartzen duzuzuk hariek edo lehenbiziko aldia duzu? Ez, ja batugu urte kuadrilek hartzen dugule, eta, bueno, hartako hainbet sarien bat obertzere eman izen dugu garai betian, eta, bueno, eta bertze gisa astxona egan dutena, benpin, pixke betetzeko eta kopuru izeteko eta tortzen gara. Bai, eta tarteka sarien batera mateak ere animetzen du, ez? Mantentzeko lako lehiaketak edo lako erakustaldiek, feriek. Bai, baina, bueno, un eta tortzen garenak nik uste gehien bat tortzen garen, pues, hola, sarie irabazteko ere bai, baina, bueno, tortzen gara betetzeko hemengo zera, jaketa nola antolatzen den udaldetik eta antolatzen den hau, pues, bueno, segitu dezala eta segitzekotan, pues, behar da torri, ez zenaz alderdi txarra. Hoi da, segi dezala honek ere, luzaroan bizi daiela sektore hau, eta ja, helduen urtean ere hemen elkartzen garen, ariekin. Bale, espero dezagun, bai. Bale, esker honitz. Bai, ez da jau. Orain gontan Marianokin gaude, Baztango udaleko zinegotzia, eta berarekin solastuko gara. Egunon, Mariano, zer moduz? Bai, egunon zui ere, ongi, eta zuek? Ongi, zer moduz hasi duzue egune? Bueno, pues pixke lanian, dena prestatzeko eta gauta bertze, eta, bueno, baina ja martxan da, ja hariek nik uste denak ailegatu diren, orduen, ongi. Igual momentu kritikoena, ez? Hariek tortzen diren momentu hori edo. Bai, bueno, oinik faltatugu behor batzukin torri behar omen da, horrek kezka gehiago ematen dat. Baina, bueno, bai, gostatzen da azkenean zaila da antolakuntza bakoitzakin solasten dugulekoz bat banaka eta eskatzen digu bederatzetetik 10 tortzeko, baina ez dakiz zergatik denak 10 gutiten tortzen dire. Orduen, karo, hor momentu hortan sortzen da pixkatoi, baina, bueno, ja dena pausatu dire, ja dena lotuek eta hola, eta aurten gaina buru, bueno, deixente torri dire, orduen konten. Bai, ikusten dugu buru deixente torri direla, ez dakit urtetik urtera gehiagora daien edo zerbait nabaritzen den? Karo, nik aurten dut lehenbizko urtean antolakuntzan, iaz bertze persona bat zagon, Joixel Urretegi zagon mendizin egotzi bezala antolatzen, eta, bueno, izaten dira urte batzutan gehiago, bertzetan gutiago, ez dugu jakin izaten segur egun batzu lehenagora arte. Aurten batzuk apuntatu dira, xorroxinen entzun da, beraz alde horretatik konten, gusten dugulekoz jendeare prest dagoela ekartzera, bertze batzuk deituta eta erantzakuten aurten ez dutela ekarriko, lanak ostatzen delako dere, pixka prestatzea ziendak eta auta bertze. Baina, bueno, urte batzuk gehiago, bertzetan gutiago, baina, bueno, 20 buru ingurutan eta beti biltzen gara. Bueno, orden beti kopuruxke bat mantentzen duzu. Eta belaunaldi berriek animatzea erresa da edo nola ikusten duzu hau? Ba, ikusi dugu, bai, etorri direla, xorroxinen apuntatuta gazte batzuk etorri direla, beraz, ematen du belaunaldi berriek ere apuntatzen direla, eta, bueno, badire bertze batzuk beti finkoa direla, urtero etortzen zezkigunak, beraz, bueno, baten du segidare badela, bai. Bueno, horrekin konten. Bai, konten. Bueno, tortze horiek eta ongi, konten egoteko modukoa, bai. Bueno, mila esker eta animo egunarekin. Esker mila zuei eta hoxe, ongi pasa. Bueno, hemen gaude belaunaldi berrietako batekin, egunon, zer modu zaudete? Ongi. Zein da zuen izena? Mikel. Patxi. Bueno, Mikel eta Patxi, arien bat ekarri duzu zuek? Bai, bide. Hiru erran nahi. Hiru, ez duzu bat bidean galdu. Ez. Eta zein ikarri duzuen muturbeltza, muturgorri? Muturgorriek. Eta nola aukeratzen duzu ekartzeko? Ez dakit, bera. Bederrenak edo daudenako bekien. Hobekien daudenak, horrek erran nahi du urtean zehar ere ariekin ibiltzen zatela, ardiekin ibiltzen zatela. Bai. Eta gustoko duzu? Bai. Eta ez da gogorra egunero beraiekin lanitea? Ez. Ez. Eta ferietara gatia gustoko duzu? Bueno, bai.
Poite da azkenan prozesue. Bai, zer da gehien gustatzen zaizuena ferietaik? Pues kargatzea. Kargatzea? Bai, da poite. Eta, guztia eta... Guztiare bai bertze. Eta txanibalek edola. Eta orduan, lehiaketara aurkeztutuzue ari betzuk, saria irabazteko asmoik bada edo intentzioa horta oide ez? Bai. Eta irabazi zoztik, ariendako izein desari edoik, Bai. Seguro. Bueno, hoxen, mil esker raunitz eta segi hortan eia helduen urtean berriz ere hemen elkartzen garen. Vale. Bueno, mil esker. Bai.
Eta orain hontan Jabikin gaude. Zer moduz zaude, Jabi? Egunon, ongi eta zuek. Ongi, bueno, zer moduz hasi duzu egune? Ongi, bueno, itzuli bete itera torri, pixke ikustera zer baden, badakizu bakotxa bere afizio ezin utzi. Bueno, ez da afizio txarra, ez? Ez, guretako ez. Da, zerbait ere ekarri duzu gaurkoan edo... Ez, normalki udaberriko ferien ez dugu deus ere ekartzen. Urrikoan bai eta gero azienda lehiaketan ere bai, baino udaberrikoan itzuli ben matera eta listo. Udaberriko ferien gehiena ikusi, ez? Bai, pixket postuek eta kusi eta ari lehiaketa kusi, eta bueno, pues, behor batzuk ere badire, behi batzuk ere bai, eta kusi eta biztago esatu eta etxera. Oide, bueno, otorduen bat ere inen duzuela pentsatzen dut, ez? Bai, gozari pixket inen dugu eta gero ganen garaia lanera bueltan. Ederki, eta bueno, zuek Pirenaikakin ibiltzen zate, ez? Eta erranduzun bezala, zuek udazkenera beire mugitzen zate igual gehiago, ez? Bai, lemizko irailan Pirenaika konkurtsora eta gero urrikoan pixket herriek eskatzen duenez tortzea plaza betetzera, hor ere loteska bat kartzen dugu. Ganden urtean ezkinuen karri delako dermatitis eritasun horrengatik etzakuten utzi, bai, bueno, esperantzan ondoko urtetan ere bai hemen egotia. Bueno, egia da feriek aunitza laitzen dutela plaza, ez? Baino gaitzek aunitzetan ez dute uzten nahi bezain bertze mugitzea. Bai, ala izaten da. Jendiek gustetzen zaio tortziak ustera eta egia da azkenek urtetan publiko aldetik zugarri pilei gendela, azkenean ez, urteak pastuala lan ontako jende gutiago kusten da badela, baina bueno, alaitzen du kustia inbertze jende nola hurbiltzen den kustera, eta horrek azkenean gaten datzu ilusio batekin lan hortan segitu eta plaza betetzeko aukero izetia. Bai, erran duzu, igual publikoa bai badagola ez, baino ez dagola horren bertze jende plazara animaliek edo aziendak hartzeko. Bai, ala da, azkenean nekazariek gero eta gutiago badazi ez, orden plaza betetzeko aukeroi ere, jende aldetik gero eta gutiago, baino konten azkenean izatea onkesa kusteko publiko batekin, eta gaurkoan ere kusten da eguraldi bikaino honekin nola plaza betetzen nahi den. Bueno, espero dezagun, bertze urtetan ere hemen elkartzea, eta ja, azienda geroz eta gehiagora daien, belaunaldi berriek ere jatortzen diren, ez? Eta hemendik animetu, ez? Hoxen, hemendik animetu jende gaztea lan hontan segitzera, azkenean gustatu behar da dena bezala, baina, bueno, ez? Ezkarela ere hain gaizki hontan egarenak, eta animatu urrengo hamarkadetan ere izatera jende berrie. Mi esker eta gozatu egunez. Hoxen, goze berazuk ere, mil esker. Orain gontan Joanakin elkartu gara, zer moduz? Ongi, eta zuek? Ongi, bueno, ikusi dugu behor batzuk harritu zuela, ez? Ba, ikarrigo amekazaldi. Amekazaldi harritu zuen. Eta nondik hartzen dituzue? Hauek ziren etxean, batzuk orain behorretan, baina orain denak etxean. Prestatzen. Etxen ere tokia hundie behar da, eh? Bai. Belaian eta kuadran daude. Ez dituzue beti kuadran, ez dituzue beti belaian. Ez, aldatzen dugu pixket. Bai. Ez daitezela ohituretu beti toki berdinera, ez? Ez. Horren dute kuadretan, gero atratzeko primavera, atratzeko kanpora kobritzera, berrai. Eta behorrak ere kanpoan itukitzen duzu? Bai, orain igarak hartzen menditik erditzeko, eta orain erdi belaietan, erdi mendien, orain garko dugu behor guztiak erditzeko etxera, eta... Erditzeko garaia denez, erai etxetik hurbilago, ez? Badezpada? Bai. Vigilatzeko pixketa ber nola atratzen den, potroak eta bersi edaten du, bersi... Bai. Orduan ez da ferietako kontu bakarrik zu ere urtean zehar behor eta zaldi inguruan ibiltzen zara? Bai, haunitz. Bai, ikasten aizaren biztartean etxean lana ere bai, edo... Bai, orain naiz ikasten albaiteroa eta ez nago hemen, nago Madriden ikesten, baina aste burenta batzutan torren naiz, tortzen naiz, zaiten dut lanak, gara. Tortzen zaren aldiro, orduan lanera, ez? Bai, baina nera nahi aide egunero, eta nire aite, klaro. Bai, etxean nork zaindu bat uste orduen. Bai. Eta orduan, albaitero ikasketak egiten nahi baldin bazara, praktikak ere etxean ingotuzu, ez? Bai, praktikak egiten dute etxean ere, bai. Eta ikasten ez zaudenean, udan eta lanean aritzen zara? Bai, behorretan beti balan orden, vigilatzen egiten zerbait. Bai, txandak egiteko igual. Bai. Eta, plazetan ez da hain ohikoa, igual emakumeak ikustea, ez? Animatuko zenituzke
Bertze neska bertze emakumeak plazetara ere agertzen? Bai, bueno, bada, baina honi momentu ez dut kusea honitz, baina... Lanian bai bada emakumeak. Pileka, bai. Baina plazetan ez da inerresa ez ikustea? Ez, plazetan ez. Bueno, hemendik animatuko ditugu ez, belaunaldi berriek eta neskak ere. Nik uste ere bai, animatuko dire. Bai. Bueno, ederki, mila esker eta gozatu egunaz. Vale, berdin. Aio. Aio. Oraingoan Izaskunekin elkartu gara, Zederna Garalurretik eta feria honen antolatzailetako batekin. Zer modu Izaskun? Bai, hementxe gaurko eguraldiaz eta gozatzen. Antolakuntzan zaudete eta pentsatzen dut lana emango duela horrek ez? Bai, azkenean da pixka bat dena koordinatzea. Azkenean artisauak aurretik ditu behar dire, jakin behar da norretorriko den, norrez, gero atziendarekin ere hortxe ibiltzen gara, pixka bat eskatzen dugu aurretik alba da izen ematea, baina azkenean ere izaten dire, azkeneko egunean agertzen direnak, eta pixka bat jendearen atzetik ibili behar da, gainerako inziditzen du batzuk ere besta oporregunak hartzen dituztela, eta orduan ez da hain errexea denak biltzea, baina egiten da eta gainera hori eguraldiak laguntzen badu, azkenean egun polita sortatzen da. Bai, eta gaurkoan eguraldiak laguntzen du, eta ari lehiaketa ere martxan dagoela, 26. urtez, eta badago aldaketarik hasi zenetik orain arte, edo nola ikusten duzu? Ez, aldaketa handirik ez dago. Azkenean da lehiaketa morfologiko bat, gehien bat baloratzen da hori ez, arrazako ezaugarriak. Eta hemen bazanen badakigu, ustiategi baserri gehienetan buru beltzak dituztela, eta toki batzuetan ere gorriak eta horregatik izaten da pixka bat aldea ez. Azkenean beti aurkezten dire haitzez buru beltz gorriak baino, baita ere, baserritarrei pixka bat da ikusi arazteko beraiek urtean zehar egiten duten lanak. Eta gila da, azkeneko urtetan beti direla pixka bat errepikatzen direla, aurkezten direnak eta sariak irabazten dutenak, baina baita ikusten ari gara, badirela gaztego batzuk ere animatzen ari direla, eta hoientzat ere aukera polita izaten da. Eta zuentzat ere antolatzaile bezala, pozgarria izango da belaunaldi berriek ere animatzea ontara ez? Bai, noski, hori gainera Zederna Garalurretik, garapen agentziatik, estimatzen dugu haunitz hurbiltzea ez, jende gaztea, eta batzutan ikusten da gainera gaztetxoak ere, etxeko gaztetxoak etortzen direla laguntzera, eta batzuk ikusi izan dugu, txikitan etortzen direnak, eta gaur egun hortxe segitzen dute ez, orduan postekoa da, bai. Postekoa da, eta ez bakarrik feriagatik, baizik eta lehenbiziko sektore honen etorkizuna ere bermatzeko modu bat dela, ez? Belaunaldi berriak hastea edo animatzea. Bai, guztiz beharrezkoa. Gainera da, gure betiko jarduera ekonomikoa izan du da, baina gero sekulako islada du paisaian, eta baloratzen baldin badugu baztaneko paisaian, neurri handi batean da, beti hor, azienda hor egondu delakoz, eta beharrezkoa dugu azienda hor segitzea, gure larrea, gure paisaia mantentzeko. Igual gutxi batzun esku egon baino ez, hobe dela etxalde txiki gehiago izan eta ustiategi txiki gehiago izan ingurua mantentzeko, ez? Bai, hala da. Eta batzuetan da jarduera nagusia, baina bertze kasuetan da baserria bizitza da, baina mantentzen dute ere azienda kopuru bat, pixka bat ingurua ere kudeatzeko eta mantentzeko, ez? Bertzela zaila izaten da. Eta horren aitortza gisa olako feriak aski politak izaten dire. Bai, saiatzen gara bai udalatik eta bai Zederna Garalurretik pixka bat feria hauek mantentzen. Bere egunean hasi ginenean ia desagertzear edo desagertuta zegoen udaberriko feria, eta da feria txiki bat egun erdikoa egiten duguna goizean, baina lortzen dugu jendea hurbiltzea, mantentzea eta erreferentzi bezala hartzea egun hau, ez? Eta gero ere egiten dugu Azpinarekin batera
iraiako behi azienda lehiaketa, hor bai izaten dela azienda handia eta baita ere aldi berean laguntzen dugu Amaiurko lehiaketa, ez? Udan abuztuan egiten dena. Eta arduan, hoiekin uste dugu pixka bat betetzen dugu ia urte, ez? Sasoi negua ezik, gainiko sasoiak eta gero ere udazkeneko feria hor Elizondoko herria ere haunitz implikatzen da, eta azkeneko urtetan ere lortu da pixka bat aziendaren presentzia areagotzea, ez? Gero eta gehiago handiagoa izatea. Ordan gutxinaka hobera doa. Bai, nire ustez, egonkortu dire bastanen ospatzen diren feriak eta pixka bat azkenian referentzia dire, bai ez bakarrikan bastanen, ez? Inguruko eskualdetan ere eta baita ere ikusten dugu iparraldeko jendia hurbiltzen dela eta azkenian egun politak dire baita ere pixka bat elkartzeko, ez? Eskualde desmaninetako jendia bat egiteko hemen Elizondon edo Amaiurren kasuan. Hoi da, hola segi dezala eta gutxinaka haundiagora edo gehiagora daien, eta mila esker egiten duzen lanagatik. Bai, eta mila esker zuei edatzegatik. Eta hemen dauzkegu Euskal Txerriakin egindako produktuak, eta ea zer kontatzen digun. Egunon? Berdin zoi ere. Aizate saldu eta saldu? Bai, aigera bite bada jende pusket eta bai. Hola errexoa da, jende pusketekin errexoa da. Eta kontatu zer duzu hemen pixket jendeak jakin dezan? Betikoa, aspaldikoa. Pateak, baitut hori gibelaikin ine, gero odolkiena, gantxigorraina, gero txorizo, saltxitxona eta xingerra. Gero izaten dut berze hori, magrata izaten dut, baina gaurkoan ez dukarri. Denakin bueltaka ibiltzea ere, ez da... Igual ez da komodoa izein. Momentuten ere ez dut eta hola. Eta jendei zer da gehien gustatzen zaiona? Ez dakit, nik uste dena berdintxu, ez? Dena berdintxu, bai. Seinale da dena ona dela. Bai, zerrina dena ona da. Mila esker eta segi ongi saltzen. Mila esker zuei. Eta hemen gaude Xabikin, Irular mermeladakoekin, eta kontatu pixket, zer moduz da egune? Egunon, hemen txen, hasi jendia hurbiltzen, oini gora izin dira goizeko amekak edo, hemen digoiti hasten da igual jende gehiago. Eta karrituzu hemen kusten dut badaudela mermelada parrasta bat, zein da gehien saltzen dena? Gehien saltzen diren biek, igual albarikokia laranjazko zumokin eta bertzea igual marrubie mentakin, horiek izaten diren normalki. Eta bada bakarren bat ola berexi edo berrikuntza egise baduzuena? Justo aurten aldatu dugune da pina kokoak egiten ginuen, eta orai kokoan ordez sartu digu mangoa, eta haide ongi responditzen. Jendei gustatu zaio aldaketa? Bai. Errandezagun baietz. Baina baduzue, ikusten dut hemen badagola variedade de xente, zeren atuzue? Igual naiz hasi barko banan denak erraten, baina gaur garrantzitugu 16-17 bet, eta pixke denetak, hasite etxeko frutekin inek, batugule sagarra fruto lehorrak eta kanela pixke, gero badugu etxeko klaudiakin ine ere bai, etxeko piko eta etxeko melokotona, eta gero, bestiak bereziek igual errandezagun patxarranena badugule, tipu leonjoa, pikilozkoa, eta gero, bertziak igual jan normaltxagoak, naranja, eta olakoak, bai. Erranduzu, 16 karritu zure, baina batuzue gehiago? Zor, 16 zintugu denetara 18 betola, bai. Ederra da, Bai, inbardire, urtean zehar badan un lotu, Eta orduan guk ere dastatzeko ere badugu ez aspertzeko moduen. Hoixen, ez? Igual batekin aspertzen mazate, beste bate hildu eta hola xen, Hoixen. Mila esker eta hemen jende animetzen den eta honit saltzen duzen. Esker mile zuei.
Orain gontan, Aitzolekin gaude, Andalorreko ogietakoekin, eta, bueno, zer moduz Aitzol, zer moduz da egune? Ongi, ba, egun polita izaten da. Normalean jende xente biltzen da, eta hola, eta azoka motxa, baina, ongi, bai. Eta zuek aitzate, saldu eta saldu? Bai, ongi gara saltzen, eta, bueno, gero guretzaten ez gara unitzetan ateratzen azoketara, baina da, jendeakin egoteko ere aukera bat, eta pixkat erakutsi, eta espliketu, eta Bai, aitzaki polite ez, zuen produktua ere ezautzera mateko. Hoi da, bai. Hoi izaten da gure asmoa, saltzea ere bai noski, baina, bueno, pixkat ezagutaraztea ere bai. Bueno, ezagutarazteko aprobetxatuko dugu, zer da hemen duzuena? Bueno, ekarri dugu pixkat guk koiztu hori dugun gama, eta garizko hogiek, espeltazkoak, zekalezkoak, artabeltza sarrazen eta arrozakin ere bai, opil goxo batzuk ere bai, jakitu direnak. Eta hoixe, horiek dire, horiek ekarri dugu, ohikotasunean egiten duguna. Eta badago bakarren bat jendeak nahiago duena edo jende animatzen da gauza berrik ere probatzera? Denetaik bada, orain gaina gluten gabekoak eta ere gustatzen dire, eta bueno, gehien garizko horiek saltzen dire, normalenak edo ohikuenak. Ezagunenak igual, ez? Hoi da, jende ohituen dagonak eta... Bueno, hoixen, mila esker eta segi zuen ogiak ezagutarazten. Zuei ongi. Eta oraingoan Aitamarikoekin egin dugu topo, hemen daude itsasotik herrira, lurrera etorri dire. Zer moduz zaudete? Bai, hemetxe ongi, etorri gara pixkateak ustera ze egiten duen Aitamarik eta hori nondik nora dijoan. Eta bidena bar, kamiseta batzuk eta saltzera, sudaderak eta arropak eta alako gauzak hiru pixkata ateatzeko. Hoi da, eta Aitamariren zer egina zein den ezagutaraztea da, aprobetxatuko dugu, hemen badugula nork entzun eta nork ikusiko gaituen. Ederki. Aitamari hasiera batean zen, itxasontzi bat, atuna eta orduan, orain dela 10 urte edo, bihurtu zuten erreskate ontzia. Eta orduan egiten duena da, Mediterraneora joaten da, eta hor, noraezean dabilen jendea, txalupa txikitan eta hola, Libiatik eta batez ere Libiatik eta Tunezetik ihes egiten dutenak, jasotzen dituzte, noraezean eta ikusten dituzte zenean, ez? Eta orduan, gainera gaur egun, oraintxe bertan hor daude, ez? Libiaren iparraldean eta erreskate lan hori egiten. Orain dela 15 egun edo erreskatatu zituzten 32 lagun, horien artean ume txikiak, emakumeak, denetik pixkat, eta orain ari dira bigarren saio bat egiten, beste erreskateren bat edo egiten duten. Ondoren, teorian legeak esaten du, joan beharko luketela porturik hurbilenena, ez? Baina normalean bidaltzen dituzte zakurren ipur dira, osea, Italiako beste portu batera, urruti, beste 3-4 egun hori pasatu ahal izateko gasoila gastatzen eta desgastatzen azkenean. Eta hori da, Europako politika hori da, erreskate lana egiten dutenek, gero eta zailago daukate, eta gainera arriskua, igual etortzen dira Libiako paramilitarrak edo, oso gauza ikaragarriak gertatzen ari dira, jende asko ari da itotzen Mediterraneoan, eta ez da deus egiten, egunkarietan eta ez da ateratzen apenas, gero eta gutxiago, eta oso egoera tamalgarria da benetan. Bai, eta hemen daukazuen postu hontan ikusten dut materiala dagoela, eta pentsatzen dut hemendik ateratzen den dirua lan garrantzitsu hori laguntzeko izango dela. Bai, araxe da, hemen ateratzen den dirua da, gasto handia dago, batez ere, gasoia eta hori emisioa daudenean, eta gero itsasontziaren nahiko zarra da, eta orduan pasatzen ditu 2 hilabete itsasoan, eta gero beste hilabete portuan, eta orduan portuan dagoenean, egiten da mantenimendu lana, oso maiz margotu behar da, lan asko dago tartean, bai. Mila esker egiten duzuen lanagatik, eta epe motzera ez dugun horrelako lanik behar. Bai, hori da, helburua da desagertzea horrelako, ez da.
Bueno, mila esker eta egun hona izan. Bale, eskerrik asko zuei. Eta oraingo hontan Nerea aurkitu dugu Indakoa baserrikoa. Zer moduz Nerea, egunon? Egunon, bai zure ere, zuei ere. No, zer moduz daie gaurko egune? Bueno, pues orain txantorri gara, gaur berandu xamar, baina bueno, egunek laguntzen du, orden nik uste du denendako ongi, ez dakit, giro lagun dago, artisauak ere burburrian, orden, pues hoxe bai, egun polite, espeziala. Eta pentsatzen dut haziendak usten ere ibili izanen zarela, edo oraindik ez duzu astirik izan? Ez bai, bueltan mandut, hola fisket ikusi du gainetik, eta orain main dugu bertze buelta bat, eta pues, gero gazna moztea kusi, eta hemen txepastu eguerdi arte, eta gero iatxera, bai. Aurten ez da arigirik egartzea tokatu? Bai, aurten karri dugu, gandor urtean ez ginen karri, egoera etzen biharrezkoa edo aurdundin dagoen, eta justu, pues, noreoketan biharran ginen aurre, eta aurten erran ginen nahiago ginoela ez dut, baina aurten bai karri dugu, bai. Bat karri dugu, eta hortzen dago, bai. Bueno, bat kartzea ere nahikoa da, ez? Eta ikusi dugu badaudela buru kuadrilla bat. Bai, hoi da, pixke gainetik usite buru beltzak nabarmentzen dire, hemen bastanen azkenean oide gehien, pues, nabarmentzen den koloria edo, eta gu egierran beti buru gorriek izan dugu, motzak, eta gutixago, egierran bertzu urtetan, baina igual gutiago, bai. Baina, bada zienda, badire abeltzainak ez, eta oide importaduena, bai. Bai, azkenean plazetara kartzea zuen eguneroko lana ere garrantzitsua izango da, ez? Bai, hoi da, pues, iten dugune da erakutsi ez, pues, nola, pues, zertan datzan gure lana, da, gure lana ez dela konkurso de belleza hartzen den bezala, ez, gu pues, esne atratzera, bildotxak atratzera eta dediketzen garela, ez, baina, pues, ale batzuk politek atratzen bali madire, eta nola ez, pues, igual plazara karri eta erakutsi, pues, bai, lagungarri, betena lagungarri, bai. Bai, azkenean jendeak ere ikus dezan zuen eguneroko lana zein den, ez, eta zuen etxaldea edo ere ezagutzera emateko. Hoxe, bai, hoi da, pues, erakusteko eta benpin etxeko erraza karri, ikusi eta bai, hoi da, jendeak ikuste dezala. Igual haunitzek ez dut entenditzen, baina berte batzuk ja hortan patu daude, orden, bai. Bueno, hoxen, mila esker haunitz eta gozatu egune. Mila esker zuei, beti bezala. Hala, aio. Aio. Dantzarien ondotik orai egingo dugu gaznaren mozketa, aurtengo gazna berriaren mozketa. Aurten, omenaldi gisa Sata Maiurko kidei edo gonbidatu diegu gazna mozketa egitera.
dakizuen bezala, Satamaiur, Ordokiko poligonoan sortu zen gaznategi txiki bat izan zen, inguruko artzainek sortutako gaznategi bat, hemen ditugu beren izenak, Juan Martín Aleman, Jose Joaquín Bengoetxea, Celestino Barrenetxe, Pello Etxandi, Antxon Etxeberria, Beñardo Tondo, Pedro Jose Barrenetxe eta Lourdes Irigoyen izan ziren gaznategia hau martxan jarri zutenak, eta ondotik Begoña Etxandi ere batu zitzaien, urtetan egin dituzte gaznak, komertzializatu dituzte gaznak, eta urtetan ere parte hartu dute hemengo ferien gaznak saltzen. Horrengatik eta ja azken kideak eta jubilatu direnean eta pixka bat beren jarduera apaldu denean, eta nor daki, agian jarraituko duenean, ez dakigu, horren berri, horregatik erabaki ginen beraiek gonbidatzea, lehen bizko gazna honen mozketa egitera. Eta Beñardok egingo diku gazna horren mozketa. Hauxe izan da Udaberriko feriak aurtengoan eman diguna. Espero dugu gustatu izana eta hurrengora arte.